Bueno, binuetan, eingo dugu 80. orrialdeko lehenengo ariketa. Berton eskatzen da kalkulatzea funtzio batzuren definizio eremua. Ariketa honetan agertzen diren funtzioak, 3 izango dira, lehenengo izango da hau, zatiketa bat izendatzailean polinomio bat egonda. Bigarren ariketa izango da erro karratu bat, eta hirugarren ariketa izango da bien arteko nahasketa bat, hau da, erro bat izendatzaile batean. Vale? Holan, 3 kasu hauetan, joango gara azaltzen ager daitezken kasu gehienak. Bueno. Gogoratzeko, definizio eremua kalkulatzerakoan, murrizketa batzuk eduki behar dugu kontutan. Lehenengoa da, izendatzaileak agertzen direnean, izendatzailean agertzen da adierazpena ezin dela izan 0. Zati 0 ezin dugu egin. Orduan, definizio eremua kalkulatzeko, izendatzailean agertzen den polinomioa, noiz dan 0, kalkulatu behar dugu. Horretarako ebazten dugu bigarren mailako ekuazio hau. Formularekin, bai? Kalkulatzen dugu, eta kasuetan bi puntutan gertatzen da hori. Bi berbi lau, eta gero minus b minus plus, lau gehi lau bider sortzi eta mabi, zati bi, eta da minus bi plus minus erroketa masei eta 6, minus bi plus minus 6 zati bi, izango da batetik minus bi gehi 6 lau zati bi, eta bestetik minus bi ken 6 minus sortzi zati bi minus lau, barkatu. Orduan, orduan, lau eta minus bi dira puntuak. Vale? Puntu hauetan, ekiza bi eta minus lau danean, izendatzeen agertzen den polinomioa 0 egiten da. Beraz, zatiketa ezinezko izango zen, bi kasu horietan, beste guztietan, bai da posible. Orduan, definizio eremua, ze izango da? Balio guztiak, R, ken, bi hauek, minus lau, bi. Gogoratu, giltz tartean, ipintzen ditugun puntu solteak. Vale? Hau ere, posible izango ninaztea tarteeran. Zelan? Minus infinitotik, minus laura, bil, minus lautik, bira, bil, bitik, plus infinitora. Normalean, holan, adieraziko dugu. Vale? Bueno, bigarren kasua, lehen esan dugu, zala erro karratu bat. I berdin, erro x-ken bost. Bueno, erro karratuen kasuetan, ezin dena gertatu da barruan dagoena izatea negatibo. Vale? 0 danian barrukoa alda kalkulatu, erro 0, 0 moten dau, eta positibo danian ere alda kalkulatu. Beraz, hau aldugu planteatu inekuazio baten bitartez, edo, beste planteatu bat izango zen, aztertzea erro barruan dagoenaren adierazpenaren zeinuak zeintzu diren. Gogoratzen baduzue, inekuazioek bigarren mailakoak egiten ziren, kalkulatuz lehenengo noizan 0, punturik markatuz zuzen batean, eta sortu diren tarteetan kalkulatuz 6 kurseukan bigarren mailako hori. Horrek. Eta orduan, segun noiz dan positibo negatibo, eta inekuazioa zer zan eskatzen zana, handiago edo txikinago 0, orduan, pluseaz edo minusaz markatutako zatiak hartzen ziren. Bueno, hemen prozesu hori jarraituko dugu. Zeingo dugu, jakingo dugu lehenengo noiz dan 0. Horretarako, x-ken bost berdin 0-engo da. Ahi dago, x bost dala. Orduan, marra baten, markatzen dugu bosta, bakigu x-a bost danean, erro barruan dagoenak 0 balio hartzen dau, beraz, erro 0, 0 moten dau, beraz, bost puntua sartzen da definizio eremuan, aldugulako kalkulatu zen badani, 0 hain zuzen,
bost baino txikiagoa dan zenbakietan, adibidez 0 danean, barruan ordeztuta, emoten dau minus, beraz, minus bat partituko dugu hemen, eta bost baino handiagoa dan bat hartzen badugu, ordeztuta berriro erro barruan, adibidez 6, 6ken bost, emoten dau bat, plus. Kalkulatu aldenez bakarrik 0 edo positibo den aldean, definizio eremua izango da hemen dagoen zatia. Hau da, bostetik plus infinitora. Hau da, funtzioaren definizio eremua. Vale? Inekuazio eran, trataten baduzu, noiz dan 0 baino handiago edo x handiago bost baino geratuko zen. Lehenengo mailakoa eta erreza danean ez dago arazorik. Baina gogoratu hemen, inekuazio eran trataten dituzunean olako adierazpenak, x-az bidertzen badago zenbaki negatibo bat eta askatzerakoan, bestaldera pasatzerakoan zenbaki negatibo hori zatitzen doanean negatibo izan da, erdiko ikurra ere aldatu behar zal. Eta batzutan hor hanka sartzen duzue. Eta metodo horrek balio dau bakarrik barruan dagoenaren adierazpena lehenengo mailako polinomio bat danean. Beste edo zer danean ez du balio. Horrezik, nahiz eta posible izan, hauzen metodoa ez du erabiliko. Erabiliko dugu beste hau. Vale? Eta maitzeko lehen esan dugu, egoala beste funtzio bat biak nastata. Eta da, hau. Bueno, kasu honetan ditugu arazoak biak elkarturik, hau da. Daukagu erro bat, beraz, erro barruan dagoen adierazpena ezin izan negatibo, baina daukagu bai izendatzaile bat. Beraz, baldintza horri gehitu behar diogu izendatzailean dagoen adierazpena ezin dela izan 0. Beraz, bi gauza horiek aztertu behar ditugu. Erro barruan dagoen adierazpena noiz dan positibo, aurreko ariketan egin dugu, beraz, ez dugu errepikatuko. Vale? Bakarrik egituko tamen. Bai? Bost, hau minus, hemen plus, osetan abardin eginez, holanik. Zer gertatzen da? Izendatzailean dagoenean erro bat, espada, puntu hau, bost puntua, ez dugu markatzen puntu balz moduan. Orain, ordezterakoan bost hor, erro barruan emoten dago 0, erro 0, 0 denez, erro haitzik posible izango zan sartzea. Baina izendatzailean dagoenez, bat zati 0 ezin da egin, beraz, bost puntu zuri bat izango zen. Hau da, kasunetan definizio eremua izango da bostetik plus infinitora. Ez pentsatu, beti erroa izendatzailean dagoenean, erroak emoten duen muga, bost hori, parentesi izango dela, zuri izango dela. Aldagertatu, izendatzailean dagoena, ez izatea bakarrik erro hori, eta zeo zer gehiagoki batzen edo kentzen. Eta orduan, izendatzailea esan izango 0 justu balio horretan. Baina hori beste kasu baten aztetuko dugu. Aigatzen bada kasua.